Eskerrik asko, Gemma. Eskerrik asko zure hitzaldiagatik, zure esperientziagatik, zure adibideagatik jarraituko dugu eta orain eguneko lehen mahai ingurua izango dugu. Ekonomia sozial eta solidarioa izango da ardatz, kapitalismotik harago ekonomia sozial eta solidarioa. Zaloa Perez, Reaz Euskadiko arduraduna izango da moderatzailea. Bueno, si todavía no he empezado, ya os vais. Ez gara sieta bazoazte? Egunon guzti, batez ere pixka bat hemen geratuko direnei. Bueno, Andrak esan duen bezala, orain ekonomia sozialaz eta solidarioaz hitz egingo dugu. Eta hasi aurretik nirekin daudenei eskatuko diet igo daitezen. Juan Zubiaurre eta Zebaiez Berrikuntza taldeko prestakuntza eta aholkularitza unitateko negozio unitateko arduraduna da. Berarekin ere Luis Esteban, EKOko Ekonomia Sozial eta Solidarioko saileko koordinatzailea, eta Sheila Padrones, bera Emausetik dator. Nik arazo bat dut, miopea naiz, betarrokori gabe etorri naiz, beraz gertu jarri beharko naiz, ikusi alizateko, denbora egiazatu alizateko. Bueno, guk pixka bat azaldu nahi dugu zer proposamen politiko dagoen ekonomia solidarioaren atzean, testuingurua hitz egin eta esperientzia zehatz pare bat aipatu. Bat ekintzailetzarekin lotuta dago, beste bat enpleguaren bilaketarekin lotuta dago. Nire lana da pixka bat testuinguru hori ematea. Eta saiatuko naiz ahalik eta azkarren egiten. Así. Bueno, yo quería empezar haciendo una... Bueno, nik gogoeta batekin hasi nahiko nuke. Eta hori lotuta dago gure sistema sozioekonomikoaren funtzionamendu ez jasangarriarekin. Izan ere, bi mendekotasun materialen bizkar egin baita, batetik elkarrekiko mendekotasuna eta bestetik ingurumena. Eta feminista antikapitalista askok esaten dutene, kapitalismoa bizitzari erasaten dio, oinarrizko puntu horretatik bertatik, naturari erasaten dio, ustiapen handia eta gehiagizko eginez, eta baita ere zaintzen ikuspegitik. Gizaki gisa beharra dugu, zaintzen beharra dugu, kapitalismoak ikusezin bilurtzen dituelako, eta debaluatu eta prekarizatu egiten dutelako bizitzaren jasangarritasuna. Horre dituen ondorio sozial, ekonomiko eta politiko horiekin, ez? Emakumei berezik eragiten dira, baina horrez gain kapitalismoak ekoizpenaren ikuspegitik ere eragiten dio bizitzari. Irabazi asmoa dela eta irabazi asmo horrekin mozkinak lortu nahi direlako eta helburua ez delako lurraldean bizi diren pertsonen beharrak asetzea eta gainera arriskoan jartzen dira etorkizuneko belaunaldien bizi baldintza. Kapitalismoak ez du funtzionatzen, bizitza beste zerbait da, ez? Hori zioen pentsalareiren batek, horixe aldarrikatzen dugu guk ekonomia sozial eta solidariotik. Kooperatibismoaren, mutualismoaren parte bat da, hain zuzen ere, espazioen definizioa bultzatzen duena, eta guri gustatzen zaigu esatea ekonomia solidarioa, ekonomia kritikoko ikuspegi bat dela. Azartu egiten direla prozesu ekonomikoak modu alternatibo batean egiten dela ekonomia, irizpide alternatiboak erabiliz, kapitalismorenak ez diren irizpideak erabiliz, eta badela ere mugimendu sozial bat. Eta agian, hor, badugu elementu ezaugarri nagusietako bat, guri nortasuna ematen diguna, ekonomia sozial eta solidario gisa. Hasierako izatasun hori itzultzea aldarrikatzen dugu. Bai, eta bada, baliabide material batzuk ornitu alizatea, herriak garatu alizateko, lurralde baten ezakit oso azkar noan. Esan azkar ba, noa, bai, ez da? Bai, pentsatzen nuen. Me relajo un poco. Pixka bala saituko naiz, arna sartuko dut. Bueno, esaten ari nintzen bezala ekonomia kritikoaren ikuspegitik berreskuratu nahi ekonomiaren zentzuri eta birkokatu egin nahi da.
Hau da, deszentratu egin nahi da analisi gune hori, botere gune eta erabaki gune hori merkatu kapitalistetatik eta elkartasunean jarriz. Beraz, horretarako erabakiak hartzeko orduan, aintzat hartu beharko da, zer inpaktu duen erabaki horrek pertsonen bizitzan, eta bizitzaren jasangarritasunean, eta ez merkatu kapitalistetan eta kapitala metatzeko prozesuetan. Jardun ekonomiko alternatibo gisa, ekonomia solidarioa bada, nolabait esatearren, birpentsaketa ariketa horren materializazio bat, beste parametro batzuk erabiltzen dituena. Eta ekimenak ditugu ziklo ekonomikoko fase guztietan, eta proposatzen dena da, edo zalantzan jartzen dena da, irabazi asmo hori bera. Jarduera ekonomiko horiek badira bideragarriak, teknikoki eta ekonomikoki, baina ez dituzten mozkina banatzen, eta ez dugu hitz egiten izan ere mozkinez, baizik eta soberakinez. Eta soberakin hori berrinbertitu egiten dira proiektu sozialean edo proiektu eraldatzaileetan, beti ere gure ingurunearen onura bilatzeko. Hori jardun ekonomiko alternatibo gisa, baina esan dizuet ekonomia solidarioa badela ere mugimendu sozial bat. Eta osagai horrek identitate nabarmen bat ematen digu. Eta gure bokazioa da, eztabaida politikoan sartzea. Gure bokazioa da politika publikoa bultzatzea, beste balio batzuetan oinarrituko direnak. Eta gure bokazioa da beste eragile batzuekin harremanetan jartzea eraldaketa egiturazkoak bilatu eta bultzatu ahal izateko. Aurretik ditugun erronka sozialei aurre egin ahal izateko. Ekonomia solidarioaren barruan badaukagu errealitate oso heterogene bat, kooperatibak, elkarteak, fundazioak, sozietate mugatuak, mozkina banatzen ez dituztenak. Ekonomia sozialaren barruan dauden formula guztiak irudikatuta eta ordezkatuta daude ekonomia solidarioan. Egia da, kooperatibismoak ehuneko handi bat hartzen duela, baina berez ez dago lotuta inbeste formula juridikoarekin, baizik eta printzipio eta konpromiso batzuekin. Eta hemen ikus ditzakezue ekitatea, lan duina, lankidetza, jasangarritasun ekologikoa, aberastasunaren banaketa bidezkoa eta inguruarekiko konpromisoa. Horiek dira batzen gaituzten balioak eta kontu ikuskaritza soziala egiten dugu urtean behin, auditoria sozial bat, benetan egiaztatzeko ea izan nahi dugun horretatik gertu gauden. Gure burua ebaluatzeko, baina baita ere gardentasun ariketa bat egiteko. Eta hemen labur-labur ikus dezakezue. Ekonomia soziala gure lurraldeak eraldatzeko estrategia bat da. Guk ekonomia egiten dugu eraldaketa bat bilatzeko eta egiturazkoak diren eraldaketa horiek lortzeko, orokorragoak diren eraldaketa lortzeko. Eta zer nolako eragina du ekonomia sozialak ingurunean jarduera ekonomikoa sortuz, lehenik eta bain proiektu kolektiboetan, oinarri sozial oso zabal batekin, lanaren babesarekin, militantziaren eta herritarren kontsumoaren babesarekin. Horrez gain, eraldatu egiten dugu ere eraginez politika publikoetan, ekintza politiko instituzionala deritzonaren bidez, eta gure lurraldeak eraldatzen ditugu ere beste eragile batzuekin harremanetan jarriz eta kultura eraldaketa bat bultzatuz. Kapitalismoa ez delako soilik sistema ekonomiko bat, bada ere sistema kultural bat. Eta azkenik mugimendu sozial bat gara, eta sareak eratzen ditugu. REAS Euskadi referentzia bat da, 115 erakunde bazkide ditu, eta 21 kolaboratzaile. Adibide bat jarri dizuet, ikus dezazuen zenbat formula juridiko dituen, 3.500 pertsona enplegatzen ditu, 190 emakumeak dira, eta 28.000 gora pertsona daude ekonomia solidarioan sartuta, bazkide gisa, langile gisa edo voluntario gisa. Eta gainera, aldaketa globalak egin behar ditugunez, antolatuta gaude ere sare konfederal batean, sare batean, presentzia duena Espainiako estatu osoan, eta 5 sektorekakoan.
Oda, energia berriztagarria, finantza etikoak, etxe bizitza kolaboratiboa, merkataritza justua, eta baten bat azten bazait, begiratu web horrian. Eta nazioarteko mailan RIPESen bitartez egituratzen gara. Ekonomia sozial eta solidarioaren sarea, 5 kontinetetan dago, eta 82 estatu eta eskualde mailako sarek eratzen dute. Onaino nire aurkezpen laburra, sentitzen dut abia da, espero dut bizirik bukatuko duzula aurkezpen honen ondoren, eta orain txanda emango diot Sheilari. Sheilak Emaus Fundazion Sozial aurkeztuko digu bidegurutza, proiektu bada ekintzailetza solidarioa bultzatzeko Kostarrikan eta Euskadin. Bueno, egun, eskerrik asko hemen egoteagatik. Bueno, Zaloak aipatu duen bezala, ni Sheila naiz, Emaus Gizarte Fundaziotik nator, eta aurkeztuko dizuet, hortxe. Bueno, Emausen bultzatzen ari garen proiektu bat. Hasteko kontatuko dut pixkat, nondik sortzen den Emaus, jakiteko, kokatzeko, nondik gatozen, eta gero ja sartuko naiz proiektuan. Emaus, ekonomia solidarioa bezala ez, Zaloak aipatu duen bezala ere, mugimendu internazional bat da. Mugimendu sozial bat da. Pasatzen ari da, edo ematen bera bakarrik. Eske pasada, igual eman diote, nahi gabe barkatu. Emaus, 50. hamarkadan sortzen da Parisen, irizpide batzuen pean, eta irizpide horiek jarraituta bakarrik pasatzen ari da. Bai, osea, orain ez diot eman. Horrela aukiko dut. Bale, bueno, Jago de bestela... asistente. Bai. Ai, mira. Ai, barkatu. Tu mírame y yo cambio. Vale. Bueno, gaur egun 350 talde inguru daude munduan zehar, eta beraietatik, talde guztiek dauzkagu irizpide berdinak, irizpide horiek zeintzuk dira, prozesu eraldatzaileak bultzatzea, bai arlo ekonomikoan, bai sozialean eta baita ingurumenaren arloan ere, beti ere pertsonen bizi baldintzak hobetzeko atzeraka, bai. Bueno, bestela nik egin, ikusten badet mugitzen dela, baina ezak zergatik zurekin ez du... Ez. Bueno, beti ere hori pertsonen bizi baldintzak hobetzeko asmoarekin eta baita ere partaidetzak komunitarioa bultzatuz, ez? Partaidetza soziala, ai ama. Pues, zait. Orain ez du egiten ez aurrera ezatzera. Claro. Bale, zain. Momentu bat. Bale, jarraituko dut eta irizpide hoien pean, aipatu ditudan taldeak sortu ziren, eta ni berez Emaus Gizarte Fundaziotik nator. Gipuzkoan kokatua gaudela eta 40 urte baino gehiago baditula, 43 bete zituen orain azaro hasieran. Orduan, zer egiten dugu? Irizpide batzuen pean, irizpide horien pean, gure proiektuak bultzatuz. Ez alde batetik, bi lan ardatz nagusi ditugu, bat da gizarteratze arloa, eta gure kasuan gizarte zerbitzuetako zerbitzu eta zentro ezberdinak kudeatzen ditugu, bai, eskerrik asko. Hemen. Zaurgarri egoeran dauden pertsonei zuzentzen direnak, alegia eguneko zentroak, zentro residenzialak, tailer okupazionalak eta bar, eta bestetik ere lan munduan ekonomia sozialarekin lotutako hainbat enpresa ditugu. Ezagunena da, bigarren eskuko dendak, ez? Segurazki, kokatuko dituzuela, nunbaiten bai hemen Gipuzkoan, baina Bilbon ere badago, sare bat gara, baina bakoitza antolatzen da bere erara. Hemen Gipuzkoan ere, baditugu bigarren eskuko denda horiek, eta denda horiek gizarteratze enpresak dira. Eta horren bitartez ere egiten dugu, baita ere justizia ambientala bilatzea, ez? Azkenean egiten duguna da, besteentzat zakarra dana berreskuratu,
albaldin bada saldu, berriz saldu, eta bestela, bilatzen dira alternatibak beste elkarte edo enpresa batzukin elkarlanean, bilakatzeko produktu horiek beste produktu batzuetan. Eta hau ere gizarteratze enpresa bat da, zer esan nahi du horrek, zaurgarri egoeran dauden pertsonei ematen zaiela lan mundura ateratzeko aukera. 3 urtez pasatzen dira emaus enpresatik, eta baldin badaude, lehenago ateratzen dira beste lan batzu bilatzera, edo bestela luzatu daiteke kontratu hori. Baina baita ere, hezkuntza eraldatzailea bultzatzen dugu, ez? Leheno Zaloak aipatu du, ez? Mundua eraldatzeko ere akzio soziopolitiko bat, ez? Bilatzen dela ekonomia sozialetik. Eta horretarako daukagu arlo txikitxo bat hezkuntza eraldatzailea bultzatzeko. Ni arlo horietatik nator. Nola egiten dugu, sentsibilizazioaren bitartez, bai gizarteari zuzenduta eta baita beste eragile batzuekin elkarlanean edo hezkuntzan ere gure tartetxoa batzuk baditugu ez, igual eskola batzutara juteko, beraiekin proiektuak bultzatzeko, baita unibertsitatera juteko, sentsibilizatzeko, ez? Txikitatik ikusteko mundua bestera batera sortu daitekela, edo eraiki daitekela. Akonpainamendua ere egiten dugu beste elkarte batzuekin, azkenean guk 40 urteko ibilbidea daukagu, ni ez, denbora gutxiko daramadalako bertan ez, baina ikaspenak baditugu, eta ikaspen horiek partekatu nahi ditugu, baita ere partaidetza komunitarioa bultzatzen dugu, zaurgarri egoeran dauden pertsonentzat ere aukerak sortzeko eta beraien harremanak indartzeko, eta baita ere beste elkarte batzuekin partaidetza bultzatzeko, elkarlana bultzatzeko, eta intzidentzia egiten dugu, ez? Hori kokatzen da ere Zaloak aipatu duenez, akzio politiko edo soziopolitiko horretan. Intzidentzia, bai gizarte zerbitzuekin, harremana zuzena daukagulako, baita beste administrazio publikoekin ere. Orduan, kontatuko dizuedan proiektua kokatzen da akonpainamendu hortan beste eragile batzuei egindako akonpainamendu batean. Naiz eta eragile hauek ez dauden iniziatiba ekonomiko bat propioki bultzatzen, bai badituzte ekonomia solidarioaren irizpide horiek, ez? Eta, proiektua 2 urtez garatu izan dugu akonpainamendu hori egiten SOS Arrazakeria eta CEF Alforjarekin batera, CEF Alforja Korsarikan kokatzen den elkarte sozial bat da, eta akonpainamendua egin diegu beste elkarte batzuei, ez? Adibidez, SOS Arrazakeriari lotuta dagoen etxeko langileen taldeari, Darkum elkarteari, Donostin kokatzen dela, Guaziak gara elkarteari Aretxabaletan kokatzen dela, Butori Bizirik Trantzizioan elkartea Mungian, Bizkaian kokatzen dela, eta Zenderoz elkarteari Kostarrikan kokatzen dela. Orduan, elkarte hauek bakoitzak bere ekimenak ditu, adibidez, batzuk dauzkate, joskintza tailerra, ez, Guaziagararen kasuan. Beste batzuk elkarte ekologista bat da. Orduan, bultzatzen dituzten ekimenak, ingurumena hobetzeko zuzentzen dira, ez. Beraien prozesuetan zeuden bitartean, guk akonpainatzen genituen, gure baliabideak beraien eskuetara jartzen, elkarte hauek txikiagoak dira eta emaus handiagoa da, orduan, baliabideak beraien eskuetan jartzen genituen, eta aldi berean hausnarketa prozesu bat bultzatu genuen, denen artean identifikatuz bakoitzak zer egiten zuen ondo eraldatzeko beraien ingurua, eta besteei trasladatzeko ere, ez? Azkenean ikusten genuen denek dituztela ekonomia sozialarekiko sozialari lotutako irizpide batzuk, baina danak ez dituzten barneratuta, ez? Orduan, identifikatu genitun, elkarte zer egiten dugu, bakoitzak eraldatzeko inguruan daukaguna, ez? Galeanok aipatzen zuen, ez? Gauza txikiak egiten, gauza handiak lortu ditzakegu, ez? Bakoitzak bere arloan egiten dituen gauza txiki hoiek partekatu genituen, denen artean, ikasteko eta gauza handiagoak egiteko. Beti ere, pentsatu komunitatea erdialdean jarrita. Orduan, topaketa batzuk egin genituen, urte betez egon gara elkartzen, identifikatuz
gauza txiki horiek, ez, eta besteei trasladatuz. Eta, bueno, hau da, dana ezin da irakurri, gero urrengo diapositiban ikusten da hobeto, ez? Baina, bueno, guzti hau partekatu genuen udako ikastaro batean, hau da, FEM Garabateko lankideek egindako akta grafiko bat, non jasotzen dan bakoitzak zer egiten duen, eta hemen, bueno, atera ditutola, pantailazo batzuk, ez, ikusteko denen artean bai betetzen direla irizpide, ekonomia sozial eta solidariaren irizpideak, ez? Eta balio horiek, ez, aurrekoan, Gemak aipatzen aurreko hitzaldian, ez, aipatzen zituen balio horiek berez badaudela elkarte hauetan eta badaudela gure egunerokotasunean, ez? Horietako bat da berdintasuna, ez? Elkarte hauek bultzatzen dute berdintasuna bilatzea bai bazterkeria egoeran dauden edo zaurgarritasun egoeran dauden pertsoneekin, ez, beraiek ere edukitzeko aukera berdinak gizartean, bai lan mundura ateratzerako orduan, baina baita ere gizartearen parte izaterako orduan, emakumeen ahotsak ere, adibidez, etxeko langileen taldeak esaten zuen, ez, guk nahi dugu beraiek etxeko langile hauek eguneko 80an emakumeak direla, beraien ahotsak beraiek altzatzea, ez beste pertsona batzuk hitz egitea, ez beraien partez. Hori ere berdintasuna bultzatzen da. Lan mundura ateratzeko edo, lan duina bilatzeko orduan, baita ere lantzen dute, ez? Nola egin, nola ez sartu ere ekonomia tradizionalaren, ez, kapitalismoaren boragine horretan, ez, nola egin dezakegu ere eraldatzeko, eta, sortu dituzte urte hauetan beraien iniziatiba txikitxoak. Adibidez, elkarte batzuk trukearen bitartez egiten dute lan, pertsona batzuk ezin dute ordaindu ematen dugun zerbitzua, guazen trukea, zer erakutsi dezaketen beraiek, edo guazen ikustera, denborarekin ordaindu aldezaketen, ez, elkartean beste gauza batzuk egiten. Lankidetza beraientzat ere, beraiek esaten zuten bakarrik ezin dugu, baina denen artean aldugu zer egin, ez, sareak sortu dituzte, eta, saretu indira beste elkarte batzuekin. Irabazi asmorik gabeko ere elkarteak dira, eta, beraientzat garrantzitsuena ere komunitatean egotea, presente egotea da, ez? Orduan, ekintza, bultzatzen dituzten ekintza guzti hauekin, komunitatea sortzen dute eta komunitatea erdian jartzen dute. Aipatu behar da, hauetako elkarte batzuk, bat dia reasen sartuta zegoela, eta berai reasi esker ere, formakuntza bat jaso dute, eta beraien iniziatiba martxan jarri dutela, eta beste bat, 2 urte hauetan, reasen sartu dela, hasi dalako ere, iniziatiba sozioekonomiko bat bultzatzen, ez? Joskintza tailerren bitartez, pertsona zaurgarri egoeran dauden pertsonei lana eskaintzen. Onaino, eskerrik asko, gutxi gara bera pasatzen. Bai, eskerrik asko, vamos directamente, si queréis, a la experiencia mía. Orain pasatuko gara, hurrengo esperientziara. Bai, entzuten da, ez da? Bai. Bale, eskerrik asko bizue. Bueno. Entzinoen gaitxiku Luis Esteban eta Juan Zubia Aurregara, eta gatoz AppMeUp ordezkatzera, gaurko honetan, eta, zer da AppMeUp, ez? Galetuko etzazue zuen buruari, ekonomia sozialari zuzenduriko enplegu ataria dela, esaten dugu, en castellano, el Infojobs de kooperatibo, el Infojobs ekonomia sozialaren Infojobsa da. Pizkat bere helburua da, azkenean, ekonomia sozialeko erakundeak eta enpresak, balioak dituzten, enpleguak bilatzen dituzten pertsonak, konektatzea, ez hori da pizkat bere helburua. Nola jaiotzen da, como nace un poco, este proyecto? Bere egunean, azkenean, plataforma honen, Atari honen fundatzaileak,
lau kooperatiba gara, alde batetik Fakto kooperatiba, Bartzelona daudenak, EKO, hemen dagoela Luis gurekin, FEKOMA eta Taseba ez, Tasebasek bultzatua, bai? Eta, bere egunean, Katalunian jaio zen, berez, Fakto kooperatibatik, gero gu joan gara pixkate proiektu untara batzen, eta bere egunean, talentua bilatzeko arazoak zituzten, ez? Balioetan oinarritutako, pertsonak ez zituzten aurkitzen, eta pentsatu zuten, ez? Proiektu hau martxan jartzea, eta apurka-apurka forma ematen joan dira, eta gu bidean batzen, ezta? Orduan, esan bezala, Fakto, FEKOMA, EKO eta Taseba ez gaude honen atzean, printzipioz, nahiko genuke ere, beste erakunde gehiago, Espainia osoan zehar, azkenen gure bokazioa, printzipioz, estatu mailan, inpaktua edukitzea da ez, eta gustatuko litzaiguke, etorkizunan ere beste erakunde batzuk ere, sustatzaile moduan egotea, eta gora sustatzaileak, eta ere, esatea, besa daukagula, hor ikusten dituzuen logoiek, ez, Espainiar gobernuaren laguntza, eta Europako batasunaren, funtsen laguntzare izan dugu. Zer beharrei erantzuten dio AMIAP, pixkat komentatu dugu moduan, ez, perfilen aniztasunari, hori, balioetan balioi orientaturiko, pertsonak, bilatzeko aukera ematen duena, barnekintzailetzari ere, lotuta dagoela esan dezakegu, eta hori, eta baita ere, belaunaldien arteko erreleboari, lotuta ere dagoela esan dezakegu, ez? Zergatik da momentu ona, ¿es? Porque es un buen momento, ¿no? Para poner en marcha... Zergatik da momentu ona AMIAP martxan jartzeko? Espainian, 80.000 enpresa edo erakunde baino gehiago daudelako, ez? Ekonomia sozialaren barnean kokatuta, eta Europa mailan ia 3 milioi. Gero ere bai, badakigu ere tendentzia batzuk ere aldatzen doazela, ia sustengaritza postuen 60% emakumeengatik lideratuta dago, da hori aldaketa potentea da ere bai, ez? Beste garai batzuetan konparatuta, eta gero Espainiako barne produktu gordinaren 10% ere, ekonomia sozialak osatzen du, eta Europan 8%. Eta, mundu mailako, ez, erakunderik garrantzitsuenek, ekonomia soziala gomendatzen dute, ez, pixkate, etorkizuneko ekonomiako motore moduan, ez? Eta, hori, ez naiz luzatuko askoz gehiago, eta zertan datzan ekonomia soziala eta ze ezaugarri dituen, egun hauetan seguramente berbetan asko ibiliko zineten honen inguruan, baina badakizue demokrazian oinarri duen enpresa eredua dela, pertsonak eta ingurumena erdigunean jartzen dituena, ez, kapitalaren aurretik eta kalitatezko enplegua sustatzen duena, guztion ongizatera zuzenduta dagoen ere bai, eta badakizue, esan dugun moduan, izaera juridikoi dagokionez, dibertsitatea handia duen sektorea dela, bertan batuz kooperatibak, ez, sozietate laboralak, fundazioak eta elkarteak, ez. Bueno, buenos días, compañeras y compañeros. Egunon, kideak, eskerrik asko, Xeida eta Bazaloari eta denoi, gutxi gora bera, ulertu dut aurkezpena, eta Juani ere bai ulertu dut, jakina badakidelako zertaz ari den, barkamena, akats batzuk ikusten ari naiz, minuskula batzuk, maiuskula batzuk, eta pixka bat aldatu eginda, baina ikusten bali baduzu akatsen bat aurkezpen. Juan al principio justamente que ya había presentado un poco el camino. Eta azpimarratu denbora gutxi dugulako interkooperazioaren arloa. Interkooperazioa hainbat kooperatiben artean. Interkooperazioa lurraldeen artean. Reasen gabiltza, ekonomia sozial eta solidarioaren barruan, beti ezin da lankidetza bilatu edo aurkitu lurralde guztien artean, baina belaunaldien artean ere bai aurkitu daiteke lotura barkatuko diguzue, baina abia da bizian doa izlaria eta batzuetan ezinezkoa zaigu jarraitzea. Eta orain pasatuko naiz honetara, diapositiba honetara,
proiektu hau, aplikazio hau ez da jaio garaje batean egontzelako hilabete batzuez. Eta guk egiten duguna da ideia bat eukiala jaurti. Hainbat hilabetez testatu ditugu gure ekimenak, ekimena sozial eta solidarioa lan egiten duten enpresen artean, hemen dago Jone, Asleren ateak irikiki zigunak, Reas Euskadi ere hor dago, Inigo Larrea Mondragonakin ere Otaloran egon ginen. Hemen aurkezten duguna da, eta han Bartzelonan hasi ginenez, testeatutako zerbait da. Hainbat talderekin testatu ditugu hainbat lurraldetan. Eta Juanek aurkeztu aurretik diapositiba hauek eta ikusi aurretik aplikazio hau. Ikusiko dugu ze elementu jartzen ditugun hemen. Balioan ez bakarrik erabiltzaileen beharrak. LinkedInen, InfoJobsen ibiltzeaz gainera enpresen bila enplegu bat bilatzeko, kaos bat izaten zen normalean jendeak orduak eta orduak egoten zen enpresak hautatzeko eta lan aurkitzeko eta ekonomia sozial eta solidarioko enpresentzako oso zaila zen posizionatzea sare horietan. Beraz jendea behar zuten nolabait sartu alizateko erakunde hauetan. Beraz aplikazio bat sortu genuen eta balioan jarri genituen 3 elementu. Ez ditugu datuak saltzen, irabazi asmore gabea da. Ez ditugu datuak saltzen. Bigarrenez, software librea. Horri esker, adibidez, ingeniari informatiko bat FESLANeratik pasatu zen, eta galdetu zigun zeintzen kodea, bidali zuen kodea informatikoarentzat lenguaiare bai eta telefono hasi ziren hitz egiten eta 5 minutura mutikoak requesta egiten ari zen bere lan aurrera eramateko. Beraz, FESLANi esker, mutik horri esker 5 ingeniari etorri ziren laguntzera jakini gainera irabazi asmori gabekoa zela. Gero multilingua da, esargarria da, multiplataforma, duela biegunetik ona euskeraz dago, katalanez dago, ere bai, eta gainera web horri bat badu eta mugikorrean ere eskuragarri dago. Pasatuko dizut, ze uste dut minutu bat bakarri pasa dela. Bai, orain erakutsi egingo dugu, bai, barkatu. Baina, hori, azkenean badakizue, hemen dagoela, enpresa edo erakundeen aldea, la parte un poco de la entidad, no? Erakundearen partea enplegu aukera sortzen duena, eta gero, enplegu bila dagoen, pertsona horren aldea ere badago, ez? Orduan, alde batetikan, pixkat pertsonan zentratuta, zuen profila, sortu beharko zenukete, hemen altan emateko, beste plataforma batzuetan moduan, azkenean zuen formakuntza, zuen esperientziari buruz, datu batzuek, ez? Bete beharko dituzue, oso intuitiboa den, interface batekin. Eta gero, pixkat ere hemen balioan jartzen duguna da, azkenean, desberdintzen gaituena beste plataforma batzutatik, plataformak edo aplikazioak gomendatzen dizkizula edo ematen dizkizula aukeran balio batzuk eta zuk aukeratu behar dituzula, gehien identifikatzen zaren horiek, ez? Eta, horiek izango dira azkenean, hemen dauzkazuen moduan, gero entitatearekin edo enpresarekin, match egiten lagunduko dizueten, balio edo ezaugarri horiek. Orduan, ez? Ahí es donde ponemos un poco el foco, no? Hor jartzen dugu pixka fokoa, ez, Luis, balioen gaian konparatuz, beste plataforma batzuekin, enplegu bilaketa egiteko. Horregatik, desberdindu nahi dugu pixka bat, eta ulertzen dugu beste plataforma batzuek ez dutela aukera hori eskaintzen, eta ez dutela konexio edo match hori egiten eskatzaileen eta eskaintzaileen artean. Balioetan oinarritzen gara, hori da gure realitatea, eta beste enpresa realitatea eta konsumo justuagoak edo bidezkoagoak bilatu nahi ditugu. Bai, animatu izena emateko, hemen zaudeten pertsona guztiak, zuen lagunei esan, senidei esan, eta esan, bai, posible dela, ekonomia soziala eta solidaria posible dela, eta egunero erakusten duela, enplegu duin bat izan dezakegula. Eskerrik asko. Ya siento lo atropellado.
eskerrik asko, sentitzen dut arrapaladan hitz egin dugulako, eskerrik asko denbora respetatzeagatik eta hain gauza zabal bat esplikatzeagatik horren beste denbora ematen duena, eta gainera, estresa handia sartu dizuen nire begiradarekin ere bai. Eta orain aukera izango dugun, norbaitek galderaren bat baldin badu, galdera zehatzen bat, hemengo proiektuentzat. Zue, hau da momentua, bestela, joango gara, eskerrik asko arretagatik, eta, feslan ikusten gara, elkar, ez da? Bai.